Aurroni izen. Sabelean sortu baino lehen, jaunaren aingiruak Mariari agindu bezala. Aurraren jaiotzaz, eta honek suposatzen zuenaz, profeten ahotik entzun zuen herriak. Israelen jainkoa mintzatu da. Israelen aitzak hitz egin du. Zatozte! Igo mendi hartu batera, Sion, eta zabaldu albiste pozgarria. Altxa zure ahotsa, Jerusalem, goratu beldurgabe ahotsa. Eta hause esan Judeako hiri eta hiritarrei. Hemen da zuen jainkoa. Bai, berri honekin natorkizue. Haur bat jaio zaigu. Jainkoak seme bat eman digu. Eta berari emango dion boterea gero eta handiagoa izango da. Errege izateko jaio baita. Gu guztion errege. Justizia eta ongizatea izango dira erregetzaren oinarriak. Eta bakean bizial izango dugu. Oraindanik eta hortiko. Zara aztu hori jakiteko. Ni? Zerre? Tu laster nazlea besterik ez zara. Atxilotu ezatu ezetan dira hori, burua berotu baino lehen. Isilduko zoez! Isilduko zoez! Ez atxi! Eraman nazazue! Zorarria! Atxilotu! Honen berri izan da, mago batzuk etorri ziren sortaldetik jaio berri zen aurraren ganako lilura bultzatuta. Herodes erregeak bere jauregian hartu zituen 3 magoak. Sortaldean jaio berri zen judutarren erregearen izarra ikusi zutela eta bera gurtzera zetozen. Behin da berriz galdetzen zioten Herodesi non ote zen jaio berria. Hori entzunik, eta bere erregetza mehatxupean zela oharturik, larritu egin zen Herodes. Haurrari non ote zegoen jakitea ezinbestekoa zitzaion, eta honetarako 3 magoak izarrari jarraika bidali zituen. Aurkitzen zuten bezain laster, berari esateko eskatuz. Herodes bera ere, jaio berria gurtzera joan zenik. Asmo honekin abiatu ziren 3 magoak Herodesen jauregitik. Herodesen asmo maltzurrak ez ezagun zituztela. Herodesen egonezina haunditu zijoan bitartean, magoei sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien. Aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte.
Eta etxean sarturik aurra aurkitu zuten, Maria bere amarekin. Eta ospez jarririk gurtu egin zuten. Kutxak irekita, erregaliak eman zizkioten. Urrea, intzentsua eta mirra. Berehala ohartu ziren magoak, topatu berri zuten aurra berezietan berezia zela. Honek zabaltzen zuen pake eta gozotasuna ez zuten lehenago inoiz ezagutu. Eta bi aldiz pentsatu gabe, Herodes erregeari ikusi zutenaren berri ematera abiatu ziren. Ez ziren inolaz ere jabetzen, albisteok Herodesi emateak ekar zitzakeen ondorioez. Ikusi berri dezuen aurraren aitak bialtzen nau. Ez iezaiozue Herodesi esan ikusi dezuenaren berri. Zoazte beste bide batetik etxera. Eta aingeruak agindu bezala, beste bide batetik itzuli ziren magoak beren lurraldera. Herodesen jauregian, aingeruak erregeei aurrez esandakoa gertatzen ari zen. Herodesek bere erregetza arriskuan ikusirik, 2 urtez azpiko haur guztiak hiltzea erabaki du. Honetarako dekretu bat idatzi, eta dekretu hau betearazteko bere tropak bildu ondoren, Belen herrira abiatuko da. Eta orduan, Jainkoak bere aingerua bidaliko dio Joseri arriskuaren berri emateko. Jainkoaren aingerua naiz. Maria eta Jose altxa zaitezte. Herodes zuen aurraren bila dator hiltzeko asmo. Josek, larrialdiaren aurrean, Maria eta aurra astoaren gainean hartu eta iesari ekin zion. Gure astotxoa da, familia sakratuak duen laguntza bakarra bere iesbidean.
militarrak. Nire sendi hau larria irtian aurkitzen da heriotzatik iez. Emaituzu eskutaleku bat arren, arriskua pasatu arte. Ginena, zerbait oker egin duelakora, ez diot nik horri lagunduko. Eta honela, Herodes bere
egira iristen den bakoitzean, sumendi edo uholde batek jasoko luketen harrera bera jasotzen du. Guztien begiak beraren ganintzatzen dira. Itxuek ere berari begiratzen diote, eta gorrek ulertu. Umeek beren gurasoak bilatzen dituzte, hauen esku edo gonei irmoki eusteko. Senarrek emazteak beren bizkarratzean babesten dituzte, eta dena isildu egiten da. Denek baitakite Herodes joatean, hau etorri baino lehen zeudena baino okerrago geratuko direla. Beldurrak bultzatuta, herritarrek beren bihotzak isildu, beren aurrei begiratu, eta erregea zurikerian goraipatzen saiatzen dira, badaezpada. Txikegi aurten ere itzuli da Herodes, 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 itzuli da Herodes. Chicas, llorar. Kontsidera ezazu zabaltzen duzun zure etxea. Zure zerbitzan. Misio konkretu batekin etorri da ona. Erregeak misio honetarako zuen laguntzarekin kontatzen du. Soldaduen lanari oztoporik jartzen ez badiozue, ez da inongo arazorik izango, eta berehala alde egingo dugu hemen. Barkatu majestate zerbaitetan lagundu bazaitzen. Herriko oiral. Imperio guztian ez da honen parekorik. Baltzen egiten, ene semetxok, kesarren oiantziak oialautin eginak direla. Zuen aitak berriz, mukizabitarako ere, imperioko oialiko beren erabiltzen du. Badakizu majestate nahi dekin oiala, arde ezakizu. Gaur ez gatoz zontara. Aizu, Romulo Artetua. Nun da hemen lurrinak saltzen zituen neska xarmantura? Erroman da.
Kesar handiak zure gomendio jarraituz hala eskatzen zuela. Bere seme eta oinordeko. Arresi honek bere izitan, bi eratako pertsonak ditugu gure erreinuan. Gu eta gure menpekoa. Gure menpekoekin nahi degun egin badezakegu ere, behar dugu hoiek hor egotea zein agindua izaten. Guazen. Ungito bi etxera bai ez daten. Zer berri, Romulo? Zer gutxi. Bai, predikari bat atxilutu dute. Hau, gaitu izugarriak izaten erizten errege, sinetxi esan hartu. Zer gauza? Zure errege zaizik. Baina lasai, eroren bat izango da. Nazmena sortu nahian dabilenen bat. Eroren bat? Eroren bat diozu. Haxe. Eroren bat. Badakit bai herri hontan zerbait dabilkitela eskuartean neri aginteak entzeko. Prestatu ezazue sasi predikari hori. Eta eraman nire tronu aurrera, han neukita untzeko. Guazen. Garbo gehiagoki. Zer dela da atxilotu zaituzte? Nik ez dut egia ez den ezer esan. Eta zer da ba egia? Judutarren errege izango den aur bat jaio dela Belenek. Eta nolatan dakizuzu? Hori egia dela. Nik diodan hau ez diot nire hau. Jainkoaren hau baizik. Aski da. Saidazu, nun dago zorioneko aur hori? Nire egin beharrak berri hona zabaltzea da. Eta herriari egia esatea. Eta bizian galdu behar bat dut ere. Nahiko entzun dut. Zigortu ezazu. Eman hori. Eta orain, entzun denok. Ikusi dezute ze gertatuko zaion, nire agintea ukatzen duen edonori. Hemendik aurrera, neurrik gogorrak hartuko dira hau bezalako alprofen kontra. Eta orain, neurri horiek ofizial egiten dituen dekretoa irakurriko da. Aurrera, erosadak, eramaztu hemendik. Herodes, Judeako errege, honako hau entzun eta uler dezakezuen guztioi. Judutarren errege izateko, aur bat jaio omen da Belenen. Jakin izazue, Judean, neu beste erregerik ez dudala onartuko. Eta horregatik, Belen eta inguruetan, 2 urte zazpiko aur guztiak hilak izan daitezela erabaki dut. Beraz, judutar guztioi, gizabanako eta agintari, dekretu hau betetzeko eta betearazteko agindua ematen dizuet. Hau, Jerusalengo errege jauregian, gaurko datarekin agintzen du. Herodes, rey de Judea, a todos los que esto oyeren y entendieren. Habiendo oído que ha nacido un niño en Belén, que será rey de los judíos,
Sabed que no permitiré otro rey en Judea que no sea yo mismo. Por ello, he decidido que sean ejecutados todos los niños menores de 2 años en Belén y alrededores. Por tanto, ordeno a todos los judíos, particulares y autoridades, que cumplan y hagan cumplir el presente decreto, lo cual ordeno en el Palacio Real de Jerusalén el día de hoy. Errege ez ezazu horrelakorik aurrera eraman, gure herriaren etorkizuna arriskuan jartzen ari zara. Kena di hortik lotxagabe hori, nola usarte aitire errekerita zuzentzera ere. Neuri hau bidegabekoa da, adoz zaude horrekin apaiz nagusi. Nahikoa entzun dut nahikoa.
Non da orain? Salbatu behar zintuzten haur hori. Non da? Regea egin dute. Alde egin dute. Zer? Alde egin dutela. Nola? Aingeruak bidalita alde egin dute. Nora joan dira? Mesedez, maiestate ez ez azu inbidez hementxoa. Nora joan diren? Izan erruki. Nora joan dira? Izan erruki, maiestate izan erruki. Nora joan diren esaten badidazu? Ez dut zure aurra hilko, baina nora joan dira? Eskerrik asko, maiestate. Nora joan diren? Ara, maiestate, ara, inolako zalantzari gabe. Aur hori harrapatzen dudanean, nire eskuekin hilko dut. Bazen. Herritar itaunduak okerreko norabidea markatzen die. Herodes eta bere gudarospea aurrak jarraitu ez duen beste bide batetik bidaliaz. Hemen egon dira. Hemen egon dira. Bota eskarpea. Bota. Baina nola da posible? Astotxo baten iaz egin digula. Astotxo baten. Hemendik, astotxo batek iaz egin digula. Astotxo batek. Nola da posible gure gudaroste guztiai astotxo baten iaz egitea? Astotxo baten.
Thank